egin dezagun urratsa. Hortaz, berriz ere eta azkenaldia izan beharko litzateken ustearekin zuregana jotzen dugu. Laguntza eskatzen dizugu espetxe politika honen sufrimendua buka dadin. Guztion esku dagoelako egoera hau aldatzea. Herritar guztioi dagokigun bete beharra dela uste dugulako. Euskal preso politikoen eskubideen defentsa, herritar ororen eskubideen defentsa ere badelako. Espetxe politika honen amaierak aro berri baten hasiera ekar dezan. Demokrazia nahi dugulako. Nahikoa delako. Herri honek sufrimenduzko eta bidegabekeriazko aro hau atzean utzi eta bere bidean aurrera egin nahi duelako. Hori dela eta manifestazioa egingo dugu Bilbon datorren urtarrilaren 8an lelo honekin. Euskal presoak Euskal Herrira dagozkien eskubide guztiekin. Egin dezagun urratsa.